Bueno, juntatu zate maian bueltan gaurko honek. Zemuzko giro daukazu? Giro espeziala. Odear, zelata. Ze martxe ez du gaurko, ze asmo? Kafia ez dut, puru bat erreta. Ikusten deu giro harren juntatu zatera? Bai. Lantza izango? Ez zehit. Nik ez zehit antzan zati zen, belauna zati zorratuta. Da, lurra ere hori nire eta gehoz zene altxani. Alare festa egoz. Ba, ba, festa bai, ikusi bizka bai. Hoi merrazeot, hoi merrazeot bai. Bila honok festa luze di, aztuentzako zer da berezina, ze ospatzen duzu bereziki? Ha, nik atzo, ez ez zure ez, eta patatatatzea ardu nion, kale atatzea parte ez da, zein nion. Baxa bi hori nago txitxuk, eta hemen ez zuk. Kontatu guzti pixka, ze plan dezuen gaurko? Plana, aurrena bazkaltzia. Eta, gehor, musikai balde madu dantzan egin da. Olako gauzak egin birkizkio. Zuentzako egun berezia izaten da gaurkoa, festaten egun berezia? Bueno, guk jateko deun bitertian beti berezia izateko. Hana izan ezko, kontentu, eh? Zer elkatu zaten emaian bultan? Eza honak, herrikoak eta. Eskursi jota eta alkaren jutegea eta. Bazkal ondoan ze martxa? Bazkal ondoan? Musika bali madu ondan zani. Eta gero? Gero, zer, gero, gehokuek, horti gaurra ze pasakoan. Zue festadan eunasko ozkazue, denetan ateatzen zatez, denako ospatzen dira? Bai, genienak. Zue muzik jo bazkari? Ondo hasi eta, ber nola zehitzen ikusin bihar. Oen daño ondo. Tantzako indarra izango alda? Indarra, bai. Gustoko musika bali ema da, igual. Zer musika nahi zu da? Gui gustatzen zaizko, hola, suabiak. Baltz eta... Hola, tanguak eta hola. Dantza eta gero? Gio, gero guak, ez dakik gauz etorrekoan. Gio, pora etorreko gara eta berzer da hon. Jalien ikusita. Egun asko ben festatan, daneko indarri baldao. Hande bai. Sobra hondik ez baino, hande bai. Honbeste bai. Hemen edadek ez du inporta festaiteko. Sasoi zain ezko eta gustatzen mali mazatzu, berdin dio. Oan, azte azian ean, beste zabatzu esaten duzu, baino garaien garaikoa. Korreta. Lepo zainak egiak. Beso ez da botzez, botzez eta aginez, lagun bat zorionez.